Kaixo, Agirre Arratxategi naiz, eta gaur udabetea poema liburu aurkeztu dugu. Udabetea, izenburuak esaten duen bezala, udabetean girotutako poema liburu bada, itxasoa du ardatz, egia da itxialdi eta konfinamendu garai luze bat pasaregula, eta neurri handi batean, ba, liburuan agertzen den itxasori ere itxialdi horren antonimo bat dela, ez? Nolabait mugagabearen eta askatasunaren irudi bat, ez? Era berean liburuan hainbat omenaldi daude, besteak beste ba, Antonio Machadori, Paveseri, Iltza Franco Batiatori, hainbat lagunei egindako ere omenaldiak daude, eta batez ere esango nuke guztiaren gainetik pozaren aldeko aldarri bat dagoela, ez? Egia da normalean poesia gauza ilun eta tragiko edo dramatiko hauekin lotzen dela, eta kasu honetan, ba, bueno, iruditu zait, indar berezia jarri behar nula, nolabait testu, esango genuke, landu baina era berean harin eta argitsua sortzen, eta batez ere espirituan, ba, pozaren aldeko edo bizi pozaren aldeko aldarri bat egingo zuen, ez? Azken batean, bueno, iruditzen zait, eta liburuan ere esaten da, tristura bezain sakratu ere badela poza, ez?